Kaixo lagunak, ni Miru naiz. Nirekin geratzen bazarete, gauza pilo bat ikusiko dituzue. Adibidez, ikaragarrizko abenturak, nire lagunen historioak, eta izugarrizko pasadizoak. Kohete baten barruan, kohetetik irten, eta tartos planetan zehar pasiatzen hasi zen. Ikusi zituen hango tokiak, baziren laku batzuk. Eta nire lagunak ere ezagutuko dituzue. Xarpaz, zurrun kapitaina, tximele eta bihurritxoak ere. Eta ni zer? Bai, zuere bai, zuere bai, izen egabeko aztia. Ipurdia nazkatu eta joan egin zen. Zer uste zuen ba? Abistu, dantzatu, barre egin denetik egingo dugu. Eta zuen amatxo eta aitatxo ere etortzen badira, primeran pasako dute gurekin. Nire abenturetan beti zerbait berria ikasten da. Beraz badakizue, etorri, etorri!